eta behin Euskal Artzainak Ameriketan elkartearen izenean nire eskerrona adierazi nahi dut. Poz handiarekin jasotzen dugu sari hau, batez ere Ameriketan ibilitako gure Euskal Artzainak egindako lana aitortu eta txalotzen delako. Hemen dauden artzainak, gure elkarteko kideak izanik, eszenatoki honetara igota, Nafarroko zonalde desberdinetako artzainak ordezkatzen dituzte. Artzain bakoitzak zer erran eta zer erakutsi handi du bere ibilbideari buruz. Eta gu, haien seme-alabak eta bilobak ere argitzarro gaude beraietaz. Gure harrotasuna, gure biresmera, gaur sari honekin gauzatu da. Los pastores que hoy me acompañan en el escenario, además de ser de la Junta de nuestra asociación, son de distintos valles de Nafarroa y representan a todas las personas que emigraron como pastores a Estados Unidos. Todos ellos han escrito con lágrimas, sudor y pundonor una página de la historia de este pueblo. Sus descendientes estamos muy orgullosos de ellos. Orgullo y reconocimiento que se hace efectivo hoy, aquí, a través de este premio. Ni neune lesakako Angel Jantzi eta Txelo Mitxelenaren alabi izanik eta Estatu Batuetan sortu banitz ere, 2005 urtera arte ez nintzen konturatu nire gurasoak egindakoak zuen baloreaz. Urte horretan, artzain mundua elkartearen deia entzunez, nire aitarekin joan nintzen Arantzazun ospatu zen mundu mailako artzain kongreso batera. Harat iritsi ginenean, galdetu dut, zergatik Nafarrotik artzai gutxi zeuden eta galdetu zidaten, baina gehiago badira. Karan, ote dira lesakatik hasita, ia baserri bakotxatik norbait joan zen, eta nire aitaren kasuan bezala, baserri bakotxatik anai guztiak. Momentu horretan erabaki nun, lesakan nire aitarekin batera Ameriketara joandako artzainen zerrenda osatuko nuela. Erran eta egin. Orduan hasi nintzen nire aitarekin, berekin Ameriketara joandako beste artzailekin elkartuz, zerrenda osatzeko, eta orduan konturatu nintzen zergatik joan ziren, ze denborak bizi zituzten orduan, ze suposatuzun beraiendako Ameriketan egoteak, ze suposatuzun beraiendako han bere kultura, bere hizkuntza, bere nortasuna defendatzea, eta pentsatu nun, eskuartean altxor bat daukat. Eta altxor hau gizarturatu behar da, ze ni neune artzain baten alaba izanik, ez nuen bihartzen bezala baloratu. Historia honek suposatzen duenaz jabetu nintzen. Eta urte horretan erabaki nuen historia hau jaso eta gizarteratuko nuela. Ekonomikoki gaizki zeuden. Nire aitarien bat aldiz aditua garai hartan dirurik ez zegon. Lana bai, mendian, baina dirurik ez. Eta jateko babak eta babak bertzerik ez. Ameriketara dirua jaten zirena, dirua irabazten zutela eta bildotsak nahi gaina jaten zutela ikusirik, Amerikara jatea erabaki zuen. Bilbon egiten zieten azterketa gainditu, paperak egin eta kartoi batean berizena eta joan behar ziren herriaren izena jarri eta hala, abenturara. Harat iritsi eta gehienetan arde nagusia edo bere bila joaten zen euskalduna izanik lasaitzen ziren. Bertzelaz, euskal jatetxe bat ondoan izateak sekulako laguntza suposatzen zien. Baina berehala hartu eta ardi kanpora. 1500 ardi, zakurra edo tipita edo karpa batera, mendian edo basamortun, bakarrik arriskuz inguraturik. Zenbaitek orain onartzen dute ahal izan balute momentu horretan etxera itzuli izanen zinela. Baina nola izan behar zinen zu beraie etxera kontatzen zen bakarra. Gogor egin eta nozbait bakardade aretara egiten ziren. Ze poza etxoko gutuna iristen zenean, ze gustora urtean behin euskal piknik batera urritzen altzinenean. Herri kirolak, bersoak, euskal kantak, etxetik hain urrun eta hain gertu. Nora landu eta mantendu dituzten gure ohiturak hain toki urrunean. Ze harrotasuna euskalduna zinelaran eta dozin lanean edo banketxetan ere ateak irekitzen zizkizuten ikan. Ameriketan euskalduna persona langile, leial eta bere hitza betetzen duena bezala ikusia da. Beti erraten dut hartzaile hauek izan direla gure enbaixadorerik hoberenak. Denak, bizkaitarak, gipuzkoarak, iparraldekoak edo naparrak, euskal hartzainak ziren. Herrialde berdinetatik joanak, beraien hizkuntza berdintsua, bermeokoa aparte,
kultura, hizkuntzaren kasuan aitortu behar da batez ere emakume euskaldun bat zegoenean mantendu izan zela. Eta zer arranik ez, beraien herrietara itzuli zirenak suposatu zutena. Ekonomikoki, baserriak edo etxeak erosi, berritu, makinarea berria, bizimodu desberdina, sozialki aurreratuagoak. Amerikanoak erraten zieten. Ez ziten konturatzen hauek Amerikan ederki defendatu zutela euskal izena eta izana. Herri bat eraikitzeko modu handiz badira, eta gure gurasoek egindakoa bertzeak bezain garrantzitsua da. Beraien izenean, eskerrik asko. Elkarte bezala, sari honek gure lanarekin jarraitzeko aurrera pausu bat suposatzen du. Eta historia behar den bezala jasotzen eta zabaltzen saiatuko gara. Beraiek merezi dutelako. Y gracias a vosotros, Basque Shepherds, pastores vascos, por dejar vuestra impronta, la esencia de los vascos en tierras americanas y por haber contribuido a que vuestras casas, vuestros pueblos, vuestros valles avanzaran tanto económica como socialmente. Ohore zuei Euskal Artzainak.